Ikasbidea ikastolako batzi lehenengodeko ikasleak gara eta proiektu moduan konpresak eta tanpoiak eskaintzeko makina bat egitea erabaki dugu. Horretarako kartoia erabili dugu gehien bat. Makinak bi konpartimentu dauzka, botoi bat sakatuz gero tanpoiak erortzen dira. Eta bestea sakatuz gero konpresak. Gure helburua konpresak eta tanpoiak eskuragarri izatea da behar diren momentuan. Eta gure proposamena hiriko zerbitzu publikoetan makinak izatea da.